urrengo gomidatuak ere, hemen Gazteako setean mai gainean eserita dauzkagu. Azkar doa, Lehen da bizi, hasiko gara ordenean. Maxux, atxaldeon. Aldeon. Zemuz ondo. Ondo. Eta aldamenean dauzkazunak lehen ziren ansaizpak da orain dira Maxuxen alabak. Kontuz. Atxaldeon, bueno, a ver, Maxuxen alabak izan dira asiratik, hori egia da. Baina guk ezagutzen genituen ansaizpak izen artistikoarekin, eta orain begira, Pasa diguten prensa goharrean ere jartzen du, Maxuxen alabak. Maxuxen alabak. Hori zuek zer moduz dara mazu, ansaizpak, ondo, guai, Maxuxen alabak izatea bezala orain errekonozitua izatea. Bikain. Ai. Hau guk hasieratik genekin Maxuxen alabak ginela, oso arro geunden. Bino, oain arroago. Oain ja izen artistiko ez dela ere geratuko zaizue, Maxuxen alabak. Ansaizpak ere nahi dugula, hor mantendu. Mantendu nahi dozue. Gaurkoz Maxuxen alabak izango dira, bino... Gaur Maxuxen alabak eta Gaur bai. hemendik aurrera ere kantatzen segi beharko dugulako, ez da? Nik ala ere, barkatuko didazue, baina pizka bat atxera egingo dugu. A ber. Gu ere bertan izan ginen, nolakoa izan zen, urtarriak lau hartan bizi zenutena, bueno, lau eta... Hiru eta lau, izan ginen, zer izan zen ura, edo zeinek. Zuentzako danontzat. Bai, danontzako. Etzeko izan duzen zoramena. Eta gaina bukatu zenean esaten hon, ez doala nahi bukatzea. Osa, zoramena onera. Zure ama zen, disfrutatzen, eta gure bai. Beste pare bat egun eta pello bezala hitzeiten bukatu gartzun. Hau brutala da esan ez daitzen. Baina, iritsi zineten zuek momenturen batean edo momentu gehiagotan gozatzera, disfrutatzera, ondo pasatzera, angoran kantariari zineten bitartean? Bai, disfrutatu genuen, bai. A ber, nik ordu arte ez dakit beldurtuta joan itzan. Normala. Eta gaina hauek esango dizio, lehenengo egunean joan itzanean, behitu nun ziletara eta ez dago beste jende ez da. Ez holaxe, esan zigun, bueno ez da horren beste Hemen ez da horren beste jende kabitzen ere. Eta guk ez da jende. Obe. Eta zuek alaba moduan, nola bizitzan zenuten, ez dakit, urduri egon zineten, arro imaginatzen du baiet, baina zer sentsazio momentu horretan? Baitu ni daukat oroitzapen bat, gu geundelako publikoa bizkarra emanez. Kortina irekitzen zenean, gure atzetik irekitzen zen. Gu geunden bizkarrez. Bai. Kortina irekitzen publikoan karrasiakin bultzada bezala, hola. Bai, entzuten alako. Bai. Gau, ze zuen bazen egiten hasieratik zer egin behartzen duten, zeintzen plana. Gau, gu joan ginen ezer jakin gabe, eta hasi ginen bideoklipa ikusten momentu batean, eta esan genuen, begira ze, bideoklipa oso polita da. Ematen zuen bideoklipa. Esan genuen, begira ze polita jarri digute bideoklipa, gero nondik ateratzen diren, eta guretzate, begira. Bai. Garrasi angoran daude, angoran ari da gertatzen hori guztia. Zuek nabaritu zenuten jendea ze momentutan ohartu zen hortaz. Bai, guk kortina gure atzetik pasa zenean, eta guk bizkarrez, ipurdiz, edo ez dakit nola ikusiko bineztenan, musikariak atea zienian eta gu sartzea amanatzean, bultzada hori, Jongik egin nahi izan du atzera, nik egin gaut pixkat atzerago Maxux, ze, badakigu asera batean pixkat pellok eta hau proposatu zizunean, planteatu zizunean, zuk lehen da bizikotik ez esan zenuela. Ez da pentsatu ere. Hoi esaten omen da goizutan, esaten omen da. Ez da pentsatu Ez da pentsatu ere. Lehenengo hitza. Beti ez. Aurrena horrela. Gero ez dakit igual alabek ere horre eraginen bat izango zuten. Bueno, azken batean behintzat esan zenuen baietz egingo zenuela. Gero ze momentutan pentsatu zenuen eskerrak egin dudan, eskerrak baiezko eman nuen? Nik bideoklipa grabatu eta gero ikusi nunean eta gero jendean erantzuna eta eskerrak inuen. Eskerrak. Sekulan ez dut eskertuko era bat edo behar gaina pello proposamena hori. Bueno, pello proposamena, alaban bultzada eta dena, claro. Porque ni pello ordu artez nun izautzen. Osa, venga, pello, venga, eta gaztiak, eta bueno. Pues vale, ikusiko dugu ba. Ginen eta... Oindikan, ama, tarteka atatzen zazu. Aizu, ze gauza polita, eskerrak baietz esan nire. Eske, oso gauza polita egin duzue azkenean, egia da. Rezaka emozionala jarretu. Lehen gora bueltatzeko asmoari, horri bilezineten hartan txuriketan. Eta horrelako proiekturik edo baduzue, edo... Bueno, gaur hemen emango una pixkat hartan txuriketan zatitxo bat edo izango da. Agozko transmisioa, etxean amari esker eta amonari esker eta jaso ditugun kantu horiek, guk ere transmititzea nolabait
gaur egungo jendeari, ezta? Hori izango da gure plana. Zuek gaur zei festen ariko zarete, mito aroan aritu zineten. Bai. Oraindik ere segitzen duzu etxean eta sukaldean eta kantatzen. Aurrean 15.000 lagun izan gaber. Bakotxe bere lanatan da egia esan. Oso gutxitan ikusten dugu elkar kantatzen aitzekore. Baina, bueno. Tarteka. Tarteka bai. Bai, hola otordutan baino gehiago, pues nik uste espontaneo... Ja, alako batean bat azten da, besteak sei egiten dio. Ai, alako bertso izaten zen, lenguan akordatu nintzen da, hortik tiraka, eta hola. Gaurko urduri zaudete? Oendik ez? Ni bai, ni pixkat bai. Bai. Zuia ez, Maxus, Bueno, zuia... ni baz baderatzen egon naz. Zuk ez daukazu asmorik kantatzeko? Maixuxena batiak. Vale, eura protagonista. Egia da. Zu presiorik ez jarri zure buruari, Maxux, ze ez duzu behar. Ez, Ondo. ibala. Bueno, mito aroan esate baterako horren ondo pasada zenuten, zuek ere orduan gozatu alima zenuten, gaurkoa ez dadila gutxiago izan. Jendeak badakigu oso ondo pasako duela, ze guari gara hemen mundu guztiaren arpeigata ikusten, eta mundu guztia dago pozik, kontentu egia da, jaialdia ere polita dela, beti dago ondo Zeit Fest gazteara etortzea. Orduan jendeak gozatu bezala, zuek ere daukazuen onena eman, eta asko disfrutatu hor goian. Arratsaldeko 5:00 esango dugu, Azoka plazan izango zaretela. Hortxe. Beraz, gerturatu, denok, eta Bai, gozatu. eskerrik asko. Maxuxen alabak ondo segi, atxalde hona pasa. Agur.